Arrapala mekanikoaren lehen zatiaren inaugurazioa izango da San Juan kalean, Gernika Lumoko udalak adierazi duenaren arabera. Udalak datorren astelehenean, irailaren 29an, inauguratuko dau arrapala mekaniko hau. Eguerdiko ordu batetan izango da. San Juan kaleko arrapala mekanikoaren lehen zatia, hirigunean aldapa handieneko ibilpidetako batean mugikortasuna hobetzeko azpiegitura da. Proiektua 2025ko seseilean hasi izan, Inigo López de Haro kalea osasun zentroagaz lotzen dauen lehen zati hori gauzatuz, eta esan behar da jarduketaren guztizko inbertsioa 808.000 eurokoa izan dela. Bigarren zati bat ere dago, ikusi al izan dozuen moduan, zati horren obra 487.750 eurotan esleitu da, eta Carlos Gangoiti eta Inigo López de Haro kaleen artean egiten ari da. Bigarren fase honetan, hiribilduaren bihotzean irisgarritasuna eraldatuko dauen hirigintzako eskuartze bat burutuko da. Erdu beraz, arrapala mekanikoaren lehen fasearen inaugurazioa, irailaren 29an, eguerdiko ordu batetan, San Juan kalean.